Arratsaldeon denei, lehendabizi Patxi presa Koldo Mitxelenako zuzendariari eskerrak eman behar dizkiogu, berak duela urte eta erdi Antxon Mari Mitxelenak bere liburua argitaratu zuenean, liburua hartzearekin batera, handikan hilabete batzutara bere prestutasuna eta erreztasun guztiak eman zizkigulako hemen mailinguru hau antolatzeko. Guretzat egun hau beraz ospakizun moduko egun bada, duela urte eta piko egingo genuna, baina pandemiarengatik egin izan ezin genuna, eta orduan Antxon Marik argitaratu zuenetik eta argitaratu baino lehen bere ondoan ibili geranok, Nineo, Iago, Ibon Telleria, Luis Alberdi, Jose Marizaga, hemen gaude denok nolabait kontraste bat egina izateko. Gure helburua beraz da ekarpenei buruz hitz egin ondoren mailinguru bat izatea, mailinguru interesgarri bat izatea denon artean eta iritzi truke bat izatea. Beraz, eskubitik hasita Mikel Talbide, hizkuntzalaria, berak euskarari buruz hitz egingo du, ondoren zurgintzaz eta argintzari buruz ekarpenak Luis Alberdik, eta hirugarrenik Iago Irisoa, historian doktorea, artxiboko lanari buruz. Nahi duzunean, Mikel. Arratsaldeon diula guztioi eta eskerrik asko gonbita prestuagatik. Niretzat atsegin da, gaur arte ezagutzen ez nuen Antxon Mari Mitxelenaren usta ederra hau lagundugula eta Axularren moduan konpainia ederrean hemen zuekin egotea. Nirea oso azalpen laburra izango da. Motiboa biztan da, nien naiz burdinoletan aditua, eta gainera gaiari ez diot behar eta merezi lukeen hainbat denbora eskaini ahal izan. Saiatu naiz hala ere liburua aztertzen, 3 bat aldiz miratu dut, eta esango nuke merezi dula autoreak egin duen lana kontuan hartzea. Lan garrantzitsua da nire ikuspegitik, hau da, oain hemen azalduko dudan 4. eta 5. ikuspegien aldetik. Material hau zertarako izan liteke ere interesgarria, nire ustez badaude 5 alderdi kontuan hartzekoak, bata historiaz eta antropologia materialaz arduratzen direnentzat interesgarria izan liteke, ikusiz nolatan nekazari abeltzainak ziren gizarte batean, metalurgiak eta eraikuntzak ere aparteko lekua zuen. Beste aldetik, 2. puntu moduan, zientzia teknikan bilakaera historikoa aztergai dutenentzat oso konparaziogune ernagarria da. Noizti daude teknologia horiek hemen indarrean, 15. mendetik, hori biztan dago baietz, baina esan dezagun De Ferro de Álava 1025ko dokumentuan hainbat aldiz agertzen dan burdingintza horrek atzetik lukeenaz oain dela 1000 urtere bai, edo eta lehenago badakizue Aldaieta eta 6. mendeetan agertzen diren armakontuak eta haiek ere behar zuten, burdingintza oinarri erromatarren garaitik, hori hortan aditu direnentzat interesgarria izan liteke horrelako materiala jasotzea. Nola ez, arkitekto eta ingeniarientzat, eraikuntzen moldaera, lanabesen konformazioa, energia iturrien ustiapena, eta gero daude, nik pikin bat landuko ditudanak, batetik linguistentzat hemen dagoen hitz multzo zabal hori, nola baiteko altxorra da, ikusteko hitz horiek nola eratu diren. Garai hartan, zerbait izendatu behar zutenean, ezin zuten, ez euskaltzaindira jo, eta ez seguru asko herriko apaizari ere galdetu, ark ez baitzuen jakingo hori euskaraz nola esan ziteken, beraiek asmatzen zuten, eta importanteago dena,
beraiek asmatzen zuten hori ingurukoek ondo ulertzen zuten. Bigarren hori zailagoa da, lehenengoa baino. Eta gero dago, hizkuntza soziologiaren aldetik, analisia ere egiteko nork eta noiz sortu zituen hitzok. Zergatik eta zertarako badakigu, baina nork eta noiz ez. Beraz, esan dezagun, euskaldunok hitzak, hitz berriak, kontzeptu, material, prozedura, ideia, tresna berriak etxeratzen ditugunean, horiek nolabait ere bataiatu egin behar izaten ditugu, eta hitz horiek bataiatzeko perspektiba lexikologiko batetik, baliabide bat baino gehiago daude. 3 ezagunenak, seguru asko guztio dakizue zein diren, bata da eratorpena o derivazioa, luze, luzatu, luzakor, luzamendu, luzagarri, baina kontu, ze batzutan alderantziz da, merkatu ez dator merketik, baizik merke, merkatutik. Baina hor ere kontra eratorpen modukoa gertatu dira. Eta gero dago hitz elkarketa, jakina, ikusten badia orain bertan toponimoak, artola, artegi, artetxe, hoi denetan ardi dago, art. Ikusten bada itola, itegi, ikorta, hoietan denetan idi, it dago, itaurreko edo itzain bezala. Ikusten bada, basurde, basarri, basarte, basazabal, baso dago, beraz, hitz elkarketa hemen erabat erabili izan den mekanismo lexiko-genetikoa izan da, eta gero dago mailegutza. Zaharretan, badakizue, kausam gauza, honorem ore, fidem fede, regem rege, errege, legem lege, digitalem titare, nahi dituzuen guztiak. 3 mekanismo horiek indarrean egon dira hemen gutxienik azkeneko 2000 urtean, eta horiek hemen material hontan oso ongi islatzen dira, baina ez dira horiek bakarrik. Gu gehiegi finkatu eta zentratu izan gara nolabaiteko forma fonetikoan, baina ez gara hainbat zentratu izan elementu lexikal horien konfigurazio semantikoan. Eta alde hortatik kontuan hartu behar dira, hemen zabalkuntza semantikoa ere badagoela, askotan hitz batek badu adiera bat, baina hitz hori bere adiera zabalduz, beste gauza batzuk ere adierazteko erabili izan da. Erromako zubia esaten denean, bistan da hori etzala ez erromakoa, eta etzan zubia, baina mundu guztiak ulertzen zuen. Galeperra esate zenean, bistan da etzela eperra. Garitan zebilena bai, baina eperra etzan, perdizetako dorniz, gure gaurko ikuspegirako eta seguru asko naturista batentzat, 2 gauza dira. Baina bi hoiekin gauza berri bat egite zuten, hitz berri bat sortzera joan gabe. Katagorria etzan katu bat, gorria izan ziteke, baina katua ez da bar. Hau da, nolabait ere 2 hitz lotuz eta hoiei zabalduz beren edukiera semantikoa askotan sortu ditugu euskaldunok gauzak. Eta gero lexikalizazioa dago, bai finkapen lexikal arrunta eta bai toponomastikoa. Zuk olaberri ikusten badezu gaur, pentsa dezakezu sortu zenean ola eta berria zela. Gaur agian 200 urte ditu. Eta igual badira gaur olazar batzuk, olaberri horiek baino berriagoak. Beraz, lexikalizatu egin dira. Eta horien hor ere analisi semantikoa egin behar da, ulertzeko nola elementu lexikal batzuek funtzio semantiko berriak eskura ditzaketen. Da gero dago, nien daizuntan espezialista, baina espezialistek metonimia, sinekdokia, metafora eta eufemismoa eta bar esaten dituztenak. Ez da, eman dezagun, animarik ere ez da bilkalean esaten denean, biztan da ez gala animazari, personez baizik. Edo, baso erdi bana hartu eta guazen etxera esaten dena, ez goaz baso erdi bat hartzea, baizik baso erdi baten neurria lukeen ardoa edo isurki edari likidoa. Edo, Antxon, ekarri 2 kaja Rioja, txampain kaja bat 3 jerez. Horietan, biztan da, ez garela kajaz eta edalontzi ezari besteaz baizik. Eta hori bezala gertatzen da baubriekin. Begi luzea da gero horko belarri motzori. Belarri luzek
ez du belarriarekin, begiluzek ez du begiarekin zerikusirik, ikusmenarekin baizik, urrutira ikusteko gai da, eta belarri motza esaten denean, ez da corto de pabellón auditivo, baizik, corto de entendimiento. O sea que no entiende lo que oye. Oye muy bien, pero no entiende nada. Hori da belarri motz. Gero horre beste derivazio semantikoak ere izan ditu, baina jatorriz, elemento sociolingüístico hutsa zan. Una persona que yo le hablo, parece que lo entiende todo, pero no entiende nada. Bueno, holakoak asko sortu dira, eta hemen gero ikusiko da, badaudela, eman dezagun, biburni modukoak, bi adarreko txingudiak, horiek ere horrelakoa dira, eta mordua dago. Bueno, igual hemen, ez dut pasa behar nitunak, badaude beste batzuk ere, berazarpen lexikala eta esniko, baina hauek hemen ez dute ia aplikaziorik, beraz ez ditugu ikusiko, eta gauza batean zentratuko gara, mailegu munduan. Mailegu munduan zeren eta ikusiko denez, hemen agertzen den hitz altxorra maileguz beteta dago. Jakina, guk mailegua normalean hitza hartzen dugu, bai, fidemek fede eman du, regemek errege eman du, beti hitzakin ari gara. Hoi dia, alemanek hau hobeto berezi dituzte, mailegutzaren barruan, batetik dago beraiek entlehenun gesatutena maileguzko hitzak, guk erabiltzeitugunak, eta bestetik dago ersetzung des fremden Wortes, lehen bildung batez ere, kalko semantikoak. Eta hemen kalko semantiko asko ageri da. Guk lehendik ere bagenitun, hartzen baditugu Europa Atlantikoan, hain ezaguna dian alemanezko Apfelwein edo ingelesko Applewein, eta gure sagardo, berdin sortuak daude. Eta seguru asko norbaitik alkatu zion. Edo haie guri, edo errazago, estatistika hutsez, guk haiei. Baina holakoak asko dira. Bueno, oain ez geha hontan sartuko, ze bestela oso urruti joko liguke honek. Maileguak liburu honetan asko dira, ez ditut kontatu, baina asko bai. Batzuk esango ditugu eta lehenengoarekin segundo horri behar gelditu nahi nuke. Altzairu agertzen da. Jakina, norbaitek esan dezake, behitu, hau ez da mailegua. Beraz, guk ja sortu genuen, eta ez genuen kanpotik importatu altzairua. Altzairu mailegua da. Altzairu, galtzairu, altzairu, atzeru, oidanak akerum, atzerumeti datoz, eta zailena ele hori da, baina ele hori adibide asko daude olakoak, ieso, igeltsu, da ele erantzten dienak, eta hoi mailegua da. Eta hori bezala, kapirio, kabrio, solibo, pareta, antepara, kanala, errota, presa, mea, benatik datorrena noski, mandio, mailu, ingude, iunke, zapata, madero de base, koloma, kolumna, ostiko, postikum, beteta dago hau. Baina ez olakoz bakarrik, badaude oain esan ditugun beste horiek ere, nolabaiteko interbentzio semantikoz sortutako hitzak. Eta ezagunena, eta hemen Mikelek eta lagun Jagok garbi azaldu zuten bezala, aspalditxo, askotan agertzen dian elementuak dira ahardi, ardi eta ordots. Hoiek, euskeraz, badakigu zer dian. Ahardi, orotarik euskal hiztegian, marrana, cerda, eta ordots, marrano, macho de cerdo, cerdo macho, berrako, cerdo que cubra las puercas. Beraz, bi elementu horiek oso lotuta daude beste hizkuntzetan ere agertzen direnekin, ze hemen zuek agertu zenuten hori ja marrano, okerrezpanago, 16. mendetik, inoiztik, ja, badagoela. Horiek ere jaso egin ditugu. Kanpotik jaso ditugu, eta gero euskaraz eman ditugu, itzuli egin ditugu, kalko semantiko egin dugu, baina oinarri semantikoa supraetnikoa da, seguru asko Mendebal Europako ondare teknologiko amankomun baten
transposizio lexikal partikularra besterik ez da. Eta badago beste bat oso interesgarria niretzat. Esango dizue oso mania arraroa ditudala. Hemen esaten da, eta atentzio ditu dit, puerta o alua, eta gero alua. Guretzat alu, hainbat gauza dira, oa hortikan aluzikin hori, lehen da bizi badakigu zer dan, ez da? Vagina, vulva, etcétera, etcétera. Eta gero hemen esaten du puerta o entrada a la mina eta entrada de cavidad. Eta hori behin da berriro agertzen da, alu. Jakina, Nafarroan badakigu Allo herria, euskaraz alu zela, eta badakigu handi bera, Ebro ibaiaren kontra, Ebro pasata beste aldean, dagola gaur, Arrubal, oain dela 1000 urteko dokumentuetan, Alubar atxerekin, edo Alubar, edo Alubarri. Eta horietanak seguru asko lotuta daude, kontinuum bat osatzen dute, eta entenditzeko aukera ematen digute, ez gaztelaniaz aliok, eta ez euskaraz aluk, herri bati ez zioten koino jarriko izana, hori biztan da. Beraz, nola esplika zitekeen hori? Honek aukera bat ematen du. Ez du zergatik egia izan, baina autentikoa da. Behin da berriro dokumentatzen du puerta o entrada de cavidad, alu. Bueno, holako asko daude, eta berandu egin abilenez, bakarrik esango dut, mailegu asko dagoela eta hitz elkarte argi asko dagoela. Asko, hemen batzuk eman ditut, batzuk aipatuko ditugu. Abe eta mairu abe, aitzur eta zu aitzur, arri eta endalarri, aldarri, eskarri, betarri, betarri izan liteke beheko arri, badakigu behe herri beterri dela, eta behe arri betarri hori izan liteke. Ardatz eta auspo ardatz, barra eta aldabarra bide, holakoa daude nahi aina. Korrikak, tenazak esateko, etengabe itzelkartez osatzen dira. Agoa korrikak, zamar korrikak, lan korrikak, bero korrikak, pieza korrikak, tretxu korrikak, arpoa korrikak. Beraz, nahi amat daude, eta honekin esan nahi dudana da, jendeak, ez zeukala hitz berririk sortu beharrik, edo maileguz hartze zituen, edo hartze zituen bere hitz altxorrean, bere patrikan zeuden bi elementu lexikal, kombinatze zituen eta sortu zuen berria. Alde hortatik oso deigarria da, luzera, edukiera eta pisu neurriak beti gaztelaniaz daudela. Hor ez dago euskarazko formarik. Zergatik, normalean, horiek aginte esparru administratibo zabalagoetan unifikatzen ari ziran elementuak zirelako eta hoie bazeukaten erderazko forma, eta han euskarazkorik ez da ematen. Ez du esan nahi existitzen etzanik, etzan ematen beharrezkoa etzalako. Hitz eratorriak ere badaude, baina gutxiago dira, badaude, eta oro har ez dute hola gauza deigarri handirik, izatekotan ere da dura, atzizkia, agertzen dela behin baino gehiagotan, zanpeadura, apisonado, mandiadura, bioladura, ez da biolarekin, baizik bi oholekin egindako tablon, entabladura, kolomadura, zingunadura, holakoak badaude, eta nik esango nuke, bestela luzeegi joko baitut, eta nahi duna gero ikusiko du hor, jatorrizko hitz teknikoak, espresuki hortarako sortuak, nik gutxi aurkitu ditudala liburu honetan. Asko daude maileguzkoak, asko daude hitz elkarketaz beraiek sortuak, ibilian plast sortu, eta beste aldamenekoak ulertu, eta segiarekin. Asko daude zabalkuntza semantikoak, hori oso interesgarria da, baina berez sortutako neologiak oso gutxi dira. Behar bada ardiliteke horren hurbileneko bat ardatz, uso, eje. Baina hortan ere zaila da hitz hori burdinoletarako sortu izana, bazegoen lehendikan uso, rueka, normalean emakumeek egiten zuten artilearekin egitekoa,
bazeon eje de carro, orduan, tornillo que oprime a la prensa del lagar, orduan, hor, kontinuum horretako elementu bat gehiago da, ez duke nik esango justu burdinoletarako sortutakoa zenik, eta edozein kasutan ere oso gutxi dira, hola, espresuki sortutako hitz berriak. Badago kasuren bat, hau ere interesgarria da, niretzat, Koldo Mitxelenak esate zuen, errenteriako arragua edo arragoa, auzoa zala, eta arragua hori fragua dala, eta fragua esaten dute adituek, eta seguro eskola izango da, latinezko fabrikati datorrela, naiz da bain oso urruti ikusi. Seguru ez nagoena da, euskerazko arragua eta erderazko fragua gauza bera direnik. Zergatik liburu honi eskerrak. Ze hemen ikusten da bat, fragua gauza bat dela, okerrez balimanago zutegia, ez da, edo, eta arragoa beste gauza bada. Arragoa, euskarazko arragoa, ez da erdarazko fragua. Hori bat, eta bigarrena importanteago. Hemen, arragoaz gainera agoa agertzen da. Eta askotan agertzen da agoa eta ondo esplikatuta dago. Elementu mineral bat da, edo horren derivazio mineral bada, ez da? Jakina, agoa o zamarra, hori ere erabiltzen dute. Jakina, gu badakigu etxek arretxe hartzen duen bezala, edo olak arrola hartzen duen bezala, eta egik arregi hartzen duen bezala, eta bidek arbide hartzen duen bezala, agoak arragoa hartzezaken, agoa de piedra. Horrekin lotua egon liteke, eta beraz, ez du honek zergatik mailegua izan. Badago baita ere, eta kuriosua da, degi-tegi guk normalean gaur erabiltzen dugu casa, mansión, jauregi, mansión del señor, larreategi, la mansión de los larrea. Bai, baina hemen agertzen da moduan, badu honek beste derivazio semantiko oso interesantea. Ez da bakarrik lugar, hasteko ez da mansión, askoz gauza zabalagoa da, baina ez da lugar bakarrik, askotan da conjunto de, auspotegia, lugar y conjunto de la maquinaria, edo kabitegia, lugar y conjunto de maquinaria del mazo. Eta bezutan, hitzetegia, hau da, hiltzetegia, medidor de clavos, beraz, tegi honek, bazuen erabilera popular zabalagoa, eta etzan bakarrik mansión, casa, palacio, etzan hori bakarrik, gehiago zan, eta zan lugar eta konjunto askotan, eta hori oso interesgarria da, oain hemen esplikatzerik ez daukadan kontu bategatik, oso interesgarria. Badago, kuriosidade hutsez, eta zerbait komentatu diot lehen Antxon Mariri, linguistek esplikatzen dute, eta batez ere linguistika alemanak esplikatu izan du 19. mendetik, simbolismo fonetiko edo hots uztardura sortu izan direla hizkuntza askoren fase zaharretan. Baina gaur egun ja ez direla sortzen. Lehen bai, baina gaur ez. Eta hoitako bada guk, euskaraz, aplaut taldeak esan izan ditugunak. Inji, anju, zingulu, zangulu, kinkiri, kunkuru, bimbili, bombolo, kili, kolo, olakoak. Oiek, zatuz oiek teknologian ez. Gauza serioagoa da teknologia. Bueno, hemen ageri da. Eta gainera ageri da oso pieza teknologiko sofistikatu bat izendatzeko. Eta esaten du hor, okerrez banago, zingizangu uso volandero o de sobrebarkines con su cruz. Eta esango zu, euskeraren, etzeukaten da, lehengo gauza zaharren bat hartu dute. Hori gaur egun jaztu inork egiten mundu aurreratu, zibilizatu, moderno honetan. Hola, ote da? Hemen badut lagun bat, nirekin etxe honetan ingeniero estudiatzen ibilitakoa, eta behar akordatuko da gian nola esplikatu ziguten, elektronika esplikatzeakoan, badaudela oain dispositibo batzuk bi posizio alterno hartzen dituztenak, zingu-zangu honek bi posizio hartzen dituen bezala etengabe, eta hori inglesek, baten batek, ni goizean zapatileak inbano eta flip-flop, eta horri,
geroztik, azkeneko 50-60 urtean, dispositibo elektroniko importante horri flip-flop deitzen zaio mundu guztian. Gauza bera da, simbolismo fonetikoz aplautales sortutakoa. Beraz, hauek goizuetan, geoko flip-flop horren antzeko baliabidez jokatu zuten 200 urte lehenago, besteik ez. Laburtzen ja, ari naiz, ikusi dugunez, hitz elkarketa eta mailegultza dira askogatik, euskaldun arruntek bere eguneroko lanean teknologia berriekin, eraikuntza berriekin, prozedura metalurgiko berriekin jardun behar zutenean, prozedura, elementu, materia, eraikuntza horiek izendatzeko mekanismo erabilienak. Hitz elkarketa eta mailegultza. Hoi da, gehien ageri dana. Eratorpena, deribazioa esan dizuet badagoela, baina gutxiago. Zabalkuntza semantikoa desente ageri da. Eta hori oso interesgarria da. Jendeak, esango duzu, bai alperrak, zertako hasi gauza bat mailegul sartzen, zertako hasi bi hitz hartu eta kombinatzen, zerra ez? Nik hitz hau erabiltzen dut adiera hontarako, eta hitz hau bera hau erabiliko dut beste 2-3 adieраtarako, zabalkuntza semantiko eragingo diot, eta oso ondo funtzionatzen du. Guk ezagutzen ditugun, bide bat esanik, Europako hizkuntza gehienek horrela funtzionatzen dute. Badago finkapen toponomastiko oparoa material honetan, baina oain ezin gara hemen, ez baita gaurko aztergai zentrala, ezin gara sartu, eta seguru asko jende honek, zeharbidez ikus litekenez, metonimia, sinekdokia, eufemismo, horiedanak erabiliko zituen, baina hor ez dira agertzen. Eta hau bai oso labur esango dut, hemen ditut gero hau argi esango dutenak. Nola iritsi izan gara euskaldunok teknologia multzo aberats hori geure ganatzea, ze hori bere garaian, teknologia hori, etzan besteak baino aurreratuago, baina atzeatuagoa ere ez, besten parekoa zen. Zu joaten zegoen Inglaterrara, Alemaniara, ikuste dituzu hango burdinolak, nik batzuk ikusi ditut, eta funtsean berdin funtzionatzen zuten. Bazegoen nolabaiteko transfer teknologiko bat oso errez mugitzezana. Lehen esan dit, irixoak, euskaldunak, 14. mendetik edo oso ongi dokumentatzen direla, itsas merkataritzaz, eta merkataritzaz baino gehiago agian, itsas garraioz, Italiarekin, Genovarekin, Brujas aldearekin, eta batean agertzen zaiola, ez dakit nungoa dan, bat Donostiarra, itsasontzi bat erosi behar du, eta nori erosiko dio, Flandriar bati, eta nun erosiko dio, Edimburgon. Torun dokumentatzen da, Donostiar bat, Edimburgon, Flandriar bati, itsasontzia bigarren eskuko erosten. Beraz, guk oain pentsatzen dugunean jendea mugitu egiten garela, orduan gutxiago mugitzen zian bai, baina mugitu egiten zian, eta mugimendu horrekin batera ezagutzaren transferentzia bat bazegoen esparru Europarrean, eta gu horren partaide ginen. Ez ginen bestea baino gehiago, baina hor sartuak geunden. Honek, material hauek, nolabait ere, dakitenek esan da, Vitruvioren ganaino eraman gaitzake. Badakizue, Julio Cesarren Galiako gerratan da besteetan da harentzat lanean ibilitako arkitektoa, gero hartatik jubilatu zenean arkitektura zibilian epitxin bat ibilitakoa, horrek 10 liburu publikatu zituen, Kristo aurreko gutxiora bera 27-23 urte arte hoitan, eta han aipatzen dituen elementuak dira, askotan hemen dauden batzuen aurrekariak. Beraz, hemen badago historia teknologikoaren proiekzio luze bat egiteko heldu leku txiki bat. Txikia bai, baina hor dago. Nola eskuratu da material hau? Hemen esaten dute por protocolos notariales y por procesos judiciales. Eta hor ikusten dena da, bertako notarioak eta eskribauak ez beti, baina gehienetan
elebidunak zirela. Eta honek ze implikazio soziolinguistiko ditu? Batetik ikusten da, maileguak eta hitz elkartuak eta zabalkuntza semantikoak denetan ez direla berdin aplikatu, proportzioz ez direla, eta horrek izan ditzake esplikazioak. Eta esplikazio bi eman izan dituzte gure lankide hauek, bat, capacidad de los transmisores u otorgantes de la escritura para desenvolverse en castellano. Erderaz ezin zuenak euskeraz esatezu. Eta bestia, conocimiento de los escribanos para realizar la correcta traducción al castellano de palabras técnicas en euskera. Euskeraz entzuten zutena, haiek jakin egin behar zuten erderaz nola zan. Demagun. Arca de viento que llaman aizarka, aizearka. Madera que le dan el título de ordocha. Madera que llaman galdurra. 2 piezas que le llaman galdurpordoias. 9 piezas que llaman pordocas. Beraiek aidia etengabe itzulpenak egiten da batzutan esaten dute euskeraz A esaten dena gaztelaniaz, B esaten da eta bestetan esaten dute euskeraz A esaten dena A da. Erderaz ez dakit. Bien, honek esaten du, nuestros carpinteros serían a menudo bilingües. Esto no significaba el conocimiento en ambas lenguas de todos los términos de su oficio o especialidad. Eta adibiden bat emana duzue, nola espezialista bat eraman zuten Andaluziara, eta esatezu, oso ona da, lastima hizkuntzarekin, ikusten da, hor bazegoela neurri batean ezagutza teknologikoa euskeraz oinarritua. Zenbait ondorio soziolinguistiko, ikusten da, hemen erabiltzen den hitzaltxor tekniko hori, konstelazio terminologiko aberats, zehatz eta funtzionala dela. Oso ondo funtzionatzen du, oso aberatsa da, eta gauzak zehatz adierazten ditu, gauza bakoitzak badu bere izena. 19. mendeko linguo darwinisten, bakizue, Schleicherren 1863ko deribaren ondoren, gugana bete-betean etorri izan, Hobelakeren bidez, Geo Winsonen bidez, azkenean Unamunoren bidez, el euskera no vale para la vida moderna, para la técnica, para tal y para cual. Haiek 150 urte lehenago jaio izan balira, eta egun bat edo bi, goizuetatik pasa izan balira, ikusiko zuketen, ez da laola, perfectamente erabiltzen zuten guztia, eta ez zeukaten inolako buru austerik. Eta gero, jakina, euskara erdaren lotura historikoen analizirako material bazterrezina da. Nork, norekin, ze hizkuntzatan diardu, noiz non eta zertaz ari dalarik, hori hemendik neurri batean inferitu litekeen ondorioa da, eta hori hizkuntza soziologiaren, hau da, gizarteko mintza jardunaren moldaera era estrukturatuan, esplikatu ahal izateko urre bizia da. Eskerrik asko, Antxon Mari, gogoa bizirik eta oinarrizko bizpahiru ideia argi izateak ekar ditzaken ondorio probetxuzkoen erakusgarri bizia izan zara lanen bidez, eta merezi luke hasitako lanari edabidea eta jarraipena ematea. Elkarlana ez da hitz polita bakarrik, ea guztion artean aurre egiten dugu. Eskerrik asko. Ondoren, Luis Alberdik hartuko du hitza. Arratsalde on guztioi. Ya está. Muy bien. Bueno, nire partetikan Antxon Marik egin duen lanan arkitektura alderditikan
ze ekarpen ikusten ditutan nik jarri nahi nituzke. Horrean. Bueno, hasiera batean, liburu hartutakoan, lehenengo begirada emandakoan, ematen du kritika bezala egin diteken hasieran izango litzake, ez duela lan akademiko bat ematen, ez? Baina nire iritziz hori ekibokazio handia da. Itxuraz ez da akademikoa, baina metodologiaz eta barruan daukan lana izugarria da. Objektibo aldetikan, beak esaten du, objektiboa zala 3Dko imagenak ateratzea lagunari erakusteko, jendeari erakusteko. Metodologia izan du, estado aktualeko egurrezko lanik eta ez dago, harrizko lana daude, harrizko lanan planoak eta atera, eta bestaldetikan, artxibo historikotan, dokumentuak atera, bien artean kontrastatu, eta liburuan hipotesi bezala bukaerako imagenak prestatzea. Hori da niretzako eraman duen metodologia. Bakarrik gertatzen dena da bukaerako resultado bukaerakoa erakusten duela, eta beste prozesu osoa ez duela erakusten. Orduan, azalera batetikan ematen du, hori ez dela lan akademikoa, baino ez da horrela. Murgiltzen zeratenok ikusiko duzute zer dagoen. Nik aspaldian ikusi detan lanetatikan hor ez dago lastorik, hor dana giharra besterik ez dago lan hortan. Punto bakoitzari helduta, levantamiento estado aktual egin duenean, ikusi behar duzute, hau da, Iberon orain dagoen itxura, gelditzen diran arrasto guztiak dira dana zuaitzak eta belarra eta dana zita, da leku askotan ez dago sartzerik ere. Antxon barik eta egin dute hori desbrosatu, zartu, neurtu eta aztarna guztiak ateratu. Niretzako pena da, eta berari izan diot, plano horiek eta ez sartzea lan hontan. Zatik, sekulako lana eginda daukata. Lan hori bea bakarrikan niretzako izugarrezko meritua dauka eta izugarrezko garrantzia dauka gaina. Nik usteet lan hori argitaratu egin behar duzula nolabait. Zatik, hemen nun dago Iberoko estruktura. Hor ikusten dan, ikusten duzute hor, paretatxo bat, arko bat, hor bestea, da besterik ez da ikusten. Artxibotan egin duen lana berriz izan da, kontratuak, batez ere kontratuak eta tasazioak bilatu, eta bilatu ditu batez ere 18 eta 19. mendekoak. Eta aurrera gokoak ez, zatik, arkitekturan ere berdin gertatzen da, zenbat eta atzerago joaten zean, kontratuak eta datu gutxiago ekartzen dituzte, eta zailago dira interpretatzea. Orduan, 18 eta 19. mendekoetan bilatu ditu, ja oso puntu asko argituta dauden kontratuak, eta batez ere tasazioak ere bai. Eta ez da hortan bakarrik geratu, egin du dokumento guztiak transkripzioa egin du, eta sistema metrikoko ekibalentzia guztiak jarri ditu. Neurri guztiakin denak ulertzeko garbi. Orduan, dauzka lan guztia, hau ere izugarrezko lana eginda dauka. Gero horrengo pausoa egin duena da, artxiboetako hitz guztien, leheno jardun duen bezala, hitz guztien ez bakarrikan nondi datorren, baizik, nun jartzen den hitz hori, zertako erabiltzen den hitz hori, eta horrekin egiten duena da, esango nuke, giltza bat bezala ematen digu, beste edozein dokumentoetako interpretazioa ateratzeko.
Eta hori da niretzako segurazki lan hontako lan handiena. Zatik, denori ematen diguzu giltza bat, interpretatzeko beste dokumento guztiak. Eta ez bakarrikan bordinolakoak, baizik arkitektuak beste lan guztiak ere bai. Zatik, hemengo hitz asko ere, arkitekturan ere berdina dira eta izberdina dira. Orduan, lan hau ere, bakarrik egin bazen duen ere, lan honekin bakarriken, Antxon, niretzako ere izugarria izango zen ja, lana. Zatik, honek beste lan askotarako hori da, giltza ematen digu eta atea zabaltzen digu. Bigarren partea da, lehen esan dudan bezala, 3Dko planoak egiten dituzu, erakusteko ze itxura zeukaten bai zurgintzako lanak eta bai argintzako lanak. Eta egiten dituzu plano batzuek eta batez ere 3Dko planoak. Hauek ere garrantzia handia daukate. Eta batez ere niretzako garrantzia handia daukate ekartzen diguzulako guk ikusteko ze itxura zeukan garai hartako eraikuntzak. Eta nik ikusten dedanean plano hau, ikusten dut izugarrezko lana dela zurgintza lan hau. Eta nik dakidan ez behintzet inok ez ditugu agertu horrelako lanak. Orain bai, orain ikusten ditugu harrizko anteparak, harrizko lanak ikusten ditugu, baina zurgintzak lanak horrelakoak ez. Eta orain erakutsiko dizute zergatik esaten dudan hau. Beste gauza garrantzitsua da, nola ateratzen duzunzuk irakurri dokumento bat, eta estado aktualatea, eta bi gauza horiekin nola ateratzen duzun hipotesis 3D hau. Hori posible da, edo ez da posible ondo egitea. Orduan, nik duda hori nola neukan, badakizu, nola elkartu ginen, eta joan ginen ikustera, burdinola batzuk ikustera joan ginen, eta nik erabaki nuen hori baieztatzeko, prueba bezala dokumentua hartu, kasu honetan Goizaringo tasazioa, eta zuk zeukendun planoekin, zuk hori da estado aktual pareta zuk zeukendun, zure zuloekin, eta bi hanka horiek hartuta, begiratzea posible da noez, hipotesia egitea. Eta hipotesi honek erten zuen. Dokumentoa hartu, egur guztiak daude dokumentoan, hau da dokumentoaren piezatxoak zein diran, pieza danak hartu, eta hauekin puzzle bat egiten da. Puzzle bat egiten duzu, eta aurreko pausuan, zuk daukazun, estado aktual honen barruan, puzzle horrek enkajatu egin behar du. Eta kostatzen da, baino enkajatzen du, perfecto enkajatzen du puzzleak. Kasu honetan, kuriosidade bezala, esango nuke, ikusteko zenbaterako dimentsioa eta ze landan hau ikusteko, karo, guk arkitektura lanean jarrutu dugunak, zuk ikusten baduzu frontal bat, 48 por 48 por 9,42 metros, horre ja erakusten dizu izugarrizko lana dela. Frontala da horko piezatxo hori. Hemen pertsona jarri dut ikusteko ze altura daukan, 8 metro, eta 5 metro pasa. Antepararena. Orduan, 9 metroko pieza hori dago zinguina honetatik beste zinguina horretara. Hau da, izugarrizko obra. Bigarrengo kasua hartu genuen, Olaberrikoa, begiratzeko honekin ere ze gertatzen zen, eta berdin. Olaberriko kasuan, estado aktualeko paretako iesian,
Antxonek hartutakoak, eta nik dokumentua hartu eta berriro ere puzzlea montatu genuen. Eta kasu honetan ere, perfektu ertetzen zuen puzzleak. Kasu honetan da, 21 metrokoa eta kasi 8 metrokoa, antepara. Orduan, nire ustez, sistema honek beste edozer dokumentu egiteko ere balio du. Zu baldin badukazu estado aktual bat, ateata, pareta nola dagoen, zu dokumentua hartu, eta zu dauzkatzun hitzeren piezatxoak zein diran jakinda, zuk ematen duzu klabea, pieza dauzkatzu puzzlearenak, eta nundi joazten badakizu pieza horiek. Eta orduan, montajea ondo hartetzen du, ondo hartetzen du. Dudak sortzen dira ensambleak eta nolakoak izan lehizkien, baina, hori dira duda txikiak. Konjunto bezala horrelakoak izango zidan. Eta orduan, leheno esan detan bezala, lan hau da izugarria. Eta konparaketa txiki bat egiteko ekarri dizutet, basarri baten estrukturakin konparaketa. Hau da, Azpitarte baserria aiakoa, 1758 egindakoa. Hartu dut, antepara ere 1700 da 1800 nola diran, garai berdinan egindako basarrian batekin konparaketa egiteko. Orduan, ikusten duzutek, alturaz gutxi gora bera izan zitekeen berdina, baina ikusi postearen lodiera eta postearen lodiera ze berezitasun. Biga hau eta frontal honena, eta 21 metro kaso hontan luzeera, eta begiratu ze poste tarte eta ze poste tarte, ze krujia ditzen diguna. Hemen 3 poste tarterekin eta hemen 3rekin, baina askoz luzeagoa. Horrek esan nahi du, obra dela sekulako obra da. Sekulako zuraje lana da. Gero, Antxomarik ere, dudak nola zeuzken, ateatzen ziren gauzakin, nik ere bai, pentsatu genuen, gauza bada puzzlea montatzea eta puzzlea ondo geratzea, baina horrek estrukturalki ondo egiten du lana, zati, karo, hor dagoen kargarekin horren nola funtzionatzen du. Orduan, probak egin zen eta kalkuloak egin zen. Eta kalkuloen aldetiken ere, ikusteko ekarri dizutet, gu kalkuloak egiten ditugu, zinguina honen karga kalkulatu dut, eta antepara erdia kargatzen du zinguina horren gainean. Koloretan dagoena, hori izango litzake karga sartzen diona. Ura ere erdia, eta konparaketa egiteko baserrian ere, baserriko poste baten karga. Eta kasu honetan ere, bigaren erdia eta biga horren ere erdia. Baserriaren kasuan bere karga eta sobrekarga ere. Sobrekarga esan nahi du, barrua beteta konsideratu dudala. Eta kasu honetan ere, ura erdia beteta. Baina karga estatikoa, ura geldi dagoen bezala. Konparaketan ikusten duzute, gutxi gora bera, kasu hau da, bat eta erdi gehiago, baserriaren postea baino, bat eta erdi gehiago dauka karga zinguina batek, baserriko postea baino. Eta konparaketa simple bat eginda, izango litzake, zinguina honek eukiko lukela, bi plantako baserri bat izango balitz bezala. Eta hori, ura, kasu honetan antepara txikia dela. Antepara hau da 2,30ko antepara. Antepara hunditu egiten badugu, 3 metrotaraino hunditu leike, orduan izango litzake 3 plantatako baserri baten poste bat izango balitz bezala, zinguina bat. Orduan, sekulako estruktura da, estruktura aldetik. Eta leheno esan duan bezala, ni dakidan ez behintzat, inok ez digu agertu, horrelako estrukturarik orain arte. Nik ezagutzen ditudan artikulo, publikazio guztiak, bai, antepara zurezko goiko parteak eta legazpin liburuan adibidez, komentatu genuena, baina beko partean beti paretak eta horrelako gauzakin. Baina estruktura osoa
zuk agertu dizugu. Bueno, gauza berdina egin genuen harri lanarekin ere, argintza lanarekin. Antxonek leheno esan detan bezala, karo, ekartzen digu bakarrikan bukaerako planoa, beak egindako hipotesi bukaerakoa. Eta orduan, duda da beti, bueno, eta hipotesi hau ondo eginda dago, geizki eginda dago, nondik atea ditu Antxonek datuak hipotesi hau horrela egiteko. Bueno, konparaketa egiteko, Iberoko krokiz bat ekarri dut, nik ikusi nuena Iberon, simple zamarra, baina, bueno, hau da antepara eta hau ere da krokizen antepara. Estolda pareta hori da, mazo handia, hemen mazo handia. Bueno, ze gertatzen da, gaurko unean, herreria txikia ez dagoela ezer, bakarrik aztarnatxo batzuk geratzen dira. Orduan, Antxon Marik nola atea du herreria txikia hemen dagoela? Eta zergatik jartzen du hor. Bueno, hori ez du esplikatzen, baina hango datuen arabera argazki hau dago atea eta dago hemendik atea eta, bueno, hemen krokizan hobeto, hemendik atea eta arko hortatikan da hemengo bukaeraino. Eta orduan, hemen ikusten duzute harri bat, endalarria. Endalarria da, herreria txikian, hemen ikusten da nola gaztatutagoen kolpearekin, mazo txikiak ematen dion kolpearekin. Orduan, harri honek, hor dago krokizean jarrita, markatzen dio nuntzagoen tresna hori, exacto nun zegoen. Eta hordiken ardatza hortiken pasatzen zen anteparara. Orduan, liburuan eginda dagoen, gauza bakoitzak bere motiboa dauka eta bere arrazoia dauka. Bakarrik ez duela argitzen, Antxonek. Baita ere ikusten da, hemen, bueno, karo, hau ja aztarnak badaude, zuraren aztarnak, zepoak eta horrelako gauzarenak ere agertzen dira hemen daudenak beko partean. Hau da ja antepara barrua, antepara ura sentido hontan jongo litzake, eta hemen, karo, egurrezko estrukturarik ez da ez geratzen, ez? Orduan, hemen jongo litzake azpizunbilak kasu honetan goiko mandioak luzera jarrita daude, beste anteparatan kontra azaltzen dira, baina kasu honetan luzera sentiduan. Hemen ikusten dira azpizunbilanen zuloak, orduan, hemen ikusten da mandioaren sarrera paretan, eta gero ikusten da enfoskado reboko bat daukela eta mediakaina batekin, orduan ikusten dut, mandio gainean ere karearekin egongo zala kapatxon bat egin da segurazkoik. Orduan, gauza hau edanak Antxonek dauzka sartuta liburuan, baino erakutsi gabe, prozesua erakutsi gabe, bakarrikan bukaerako resultatua. Gero, espazio aldetik, arkitektura aldetik, eraikuntzak gauza batzuk izugarria daude, espazio hau bezala, karbonera hor dago, ezkerretara ongo litzake auspoak eta eskubitara ongo litzake mazo handia. Hemen mazo handia hemen egongo litzake eta hor lehenoko argazkiak hor daude eta hor egongo litzake auspoak. Eta hemendikan Arragoako pasadizoa. Da, hau da, Arragoa, lehenok zuk jardun duzun. Hau da, Arragoa, eta bestea da berriz, hau da, Fragoa esango dioten erderaz. Orduan, beriztasuna hemen dago. Hau, Fragoa. Orduan, nire ustez ere, nik behintzak konprobatu ditutan gauzetan, Antxon Marik egin daukan hipotesis guztia dauda, fundamento guztiakin ateatako hipotesiak.
Orduan, konklusio bezala nik izango nuke, bueno, nik esan diot, nire iritziz sartu ezkero esplikazio txiki bat, introduzio bezala, ze metodologia erabilidan asko argituko lukela lana, estado aktualeko planoa sartu ezkero ere bai, eta gero hipotesioan fundamento bat jarri ezkero ere bai. Eta aportazio bezala, izugarrizko lana da, leheno esanetan bezala, dokumento historikoetatik ateatako hitzaren zer esan nahi duen hitz bakoitzak, pieza bakoitzak, estado aktualeko planoak, eta gero hipotesiak neri behintzat erakutsi ditan ze arkitektura maila eta ze tresna mailatan ari gehan hitz egiten. Eta konklusio bezala, nik uste lana, erreferentziako lana izango dela, aurrerako lana intzako seguru. Eta kanpo desberdinetako nik uste gaina. Bai historia aldetikan, bai hizkuntza aldetikan, eta ingenieria mekaniko aldetikan ere bai, gaur ez daukagu horri buruz ezer, baina hor ere izugarrizko lana daukazuta. Eta nire partetik eskerrik asko, Antxon, eta lanarekin segitzen dugun horrea. Eskerrik asko. Ondoren, Iago Irixoak artxibo lanari buruz hitz egingo du. Eskerrik asko eta arratsaldeon guztioi. Hitzaldi sorta edo mai ingurutxo xume. Nire partetik nahiko xuma izango den honetara etortzagatik. Eskerrak Mikel Prietori, ideia Antxon Mariren lanaren lan eskerga horren hildotik hau jardunaldia antolatzeko ideia izateagatik, eta nire partetik gonbidapena luzatzeagatik, ez? Eta eskerrak baita ere, Luisi eta Mikeli, holako monstro, zentzu honean monstruak entzutearekin, batek plazerra hartzen duelako, eta batez ere, norberak egin ditzaken ekarpenak edo harrak beraien parte hartzen zuen ondoren txiki gelditzen direlako. Eta azkenik nola ez eskertu Antxon Mari Michelena jaunari berari egin duen izugarrizko lanagatik, ez? Gauza asko argitu izkigu, nik uste Luis Miguel Diez de Salazar zenaren bideari tinko eta gogor eutsi diola, eta alor askotan gainditu ere bai, eta egin duen lana, batez ere irudiak eta piezak identifikatzearekin, eta ze posizio dakarren bakoitzak burdinola horren guztiaren baitan, argitu digulako niri behintza bai, nire partetik Oiartzungo dokumentazioan halako izenak ikusi izan ditudanean, sekula santan edo oso gutxitan jakin izan dut zen neurriz eta maina ze posizio zeukaten, eta Antxon Marik egindako lanaren ondorioz edo ondotik hori guztia argitzeko aukera izan degulako, ez? Orduan, alde horretatik eskerrak eman Antxon Mariri, eta barkamena eskatu ondorengo minututan, nik egingo ditudan oharrak edo iradokizunak edo, nolabait agian egin duen lana, ez ilundu, baina pixkat lana borobiltzea aldera, ez? Luisek esan duen bezala, lana oso ondo dago, itzela da, baina nolabait egin dugun, Antxon Marik egin digun oparia, nolabait pixkat biltzen duen paper hori nik uste hobetu daitekela, eta bere lana merezi duen lekuan jarriko lukela. Esan bezala, Antxon Marik ekarpen garrantzitsuak egin ditu,
Mikelek azpimarratu du hizkuntzalaritzan, edo terminologian, ez? Luis Miguel Díez de Salazar zenak ere errebindikazio hori egiten zuen 70ko hamarkadaren amaieran. Azkenean uste genuen euskerak teknologikoki paper txikia zuela edo hutsaren hurrengoa zela, eta Díez de Salazarrek bildutakoak oain Antxon borobildu egin ditu, eta euskera bere lekuan jarri izan du, naiz eta maileguak edo bestelako kontuak islatu ez. Eta Luisek esan duen bezala ere, arkitektonikoki edo arkitekturaren ikuspegitik lanak oso ekarpen, nik uste, funtsezkoa, garrantzitsua baino dakarrela. Hortaz aparte, nik egun hauetan Antxon Marik aipatzen dituen Inigo Mugetaren artikulu bat irakurtzen, Inigo Mugetak duela 12 bat urte Arranbide Burdinola kokatzeko ezintasunak agerian utzi zituen. Arranbide 14. mende amaieran eraiki edo berreraikitzen da, dokumentua berak aipatzen du eta kontsultagarri dago gainera webean. Baina berak ezin izan zuen kokatu, eta aldiz Antxon Marik meritu hori badu egindako lanaren ondotik. Baina esan bezala, meritu horietaz aparte, lanak nik uste lana borobildu daitekela. Izan ere, esan duen bezala, edukiaz gain, mami hori irakurleari jakinarazteko aukera handiagoak daude. Alde batetik datuen antolakuntza errazten du egitura batek, diskurtsoaren ulergarritasuna hortan ere laguntzen digu, eta esan duan bezala, egin sartu dituen orduak, eman dituen egunak, urteak, lan hori guztian ikustet liburu honetan ikus daitekeela, baino bestelako egitura batekin asko hobeto ikusiko litzatekeela, eta azkenean egindako lan txar hori balioan jarriko luke. Eta hau guztia nik aitortu behar dut, ez Goizuetako historiari buruz, ez Burdinolen inguruan, ez arkitekturaren inguruan, ez hizkuntzalaritzaren inguruan, ez daukadala ideia zipitzik. Orduan, nik egingo dut historialari baten ikuspegitik, Antxon Mari. Eta alde batetik, Euskal Herrian jende asko dago borondate handikoa eta ekarpen handiak egiten dituena historiaren aldetik, baina historia ikasi ez dutenez, edo metodologia historikoa kontrolatzen ez dutenez, askotan azken emaitza pixkat hankamotz gelditzen da. Eta adibiderik nagusinak izan daitezke oinoarrak aipatzerako garaian, edo bibliografia eta artxibikoen erreferentziak aipatzeko garaian. Askotan lanaren azalpena pixkat, lausoa gelditzen da. Eta alde horretatik ere baian metodologikoki, lanaren antolakuntza aldetik eta bibliografia aldetik lan osagarri bat izan dezakete. Alde horretatik, Luisek ere faltan bota du, eta nik neuk ere iturrien inguruan honako nire ekarpena edo nire hitzak egiteko garaian, faltan bota eta Antxon Mari sarrera bat funtsezkoa zen. Badakit, ez zela zure helburua, baino eskertuko genukeen esateko zer jorratzen dezun, zer lan egiten dezun, zergatik eta nola jorratzen den. Eta nola hori, gero sartuko gera, nola hori iturriekin zer ikusi handia du, ez? Gai nagusiaren inguruan, guk badakigu, Goizueta inguruko, Burdinolen inguruko lan bat dela, baina sarrerari gabe pixkat gai nagusi hori nolabait paretari gabe edo gelditze zaigu, ez? Zen nahi dugu, beraien historia jorratu, soilik ikuspegi arkitektonikoa, guztia, jabeak nortzuk izan ziren, gero jakina, sartzen zera liburuaren irakurketan, eta pixka bat gauzak argitzen dira. Baina beti eskertu egiten du irakurleak, hasierako orrialde
ez dute izan behar orrialde asko, orrialde gutxi batzuk azaldu. Zer nahi dugun egin eta nola nahi dugun egin. Nik sarrera horretan eskertuko nukeen baita ere, nire ez jakintasuna den lekuko, goizuetari buruzko historiatxo txiki bat. Ez dakit, badakit goizuetak Gipuzkoa Oiartzun eta Errenteriarekin harreman handia duela, Burdinarekin ere bai, baina eskertuko nukeen adibidez, badaude apuntetxo txiki batzuk, baina eskertuko nukeen pixkat, sarrera, nola baiteko sarra etxo bat egitea. Eta batez ere, garaiaren kontuarekin, ze marko kronologiko hartzen den. Luisek esan du, bereziki 18-19 mendea, baina hori dokumentazioa ikusita, zantzu batzuk agertzen dira, baina beste batzutan aipatzen dira 14. mendeko dokumentuak, 16. mendekoak, 17. mendekoak, naiz eta dokumentazioaren gehiena 18. mendekoa izan, edo 19. mende hasierakoa. Esan bezala, liburuaren inguruko printza batzuek ematen digute gutxi gora bera, 18. mendean oinarritutakoa dela, baina hori ere ondo legoke adieraztea esandako sarreratxo hortan. Eta esan bezala Mikelek esan zianean, artxibo lanaren inguruan edo iturrien inguruan hausnarketa bat egitea, aitortu behar dut zai esan zitzaidala, naiz eta laburdurak edo artxiboen erreferentziak eman, dokumentu zehatzen erreferentziak liburuan zehar zeudelako barreiatuta. Eta hori erreferentziak topatzerako garaenean zailtasunak ematen ditu, ez? Zer nolako iturriak jorratu diren jakiteko. Batzutan, hori, aipatzen dira documentos en archivos de Goizueta AGN, Archivo General de Navarra, documento de 1412 en AGN, hori hobetu zitekeen erreferentzia bera jarrita, leku horretan. Iturriak, nolait, liburua irakurri ondoren, iturri nagusiak bi direla ikusitzakegu, ez? Nafarroako errege artxibo nagusia eta Goizuetako udal artxiboa, eta bereziki Luisek ere lehen aipatu duenez, protokoloak eta auziak dira. Zuzendu gero, oker baldin banago, Antxo Mari, hau nik nire ondorioa da, besti gabe. Baina hortaz aparte, eta pena da, ikusten delako Goizuetako protokoloek sekulako aberastasuna dutela, baina ni behin baino gehiagotan, eta kaso etzen liburuaren helburua batzutan, beste iturri batzuekiko konparazioa faltan bota izan dut, ez? Azkenean, batzutan islatzen denez, Burdinolen jabeen edo maizterrak gipuzkoarrak zirelako, eta inguruko herrietan, Goizueta inguruko herrietan ere, hemen jasotzen den bezala, Burdinolak zeudelako, bai Aranon, bai Eratxunen, bai Errenterian, Ezkurran edo Leitzan, aipatzen direnak bide batez. Alde horretatik, ondo legoke, ulertzen dut lan handia ematen duela, baina ondo legoke Nafarroako beste esparru batzuetako artxibotara jotzea, baldin badaude, dokumentazioa baldin badago bintzat. Alde batetik Nafarroa egongo litzateke, Goizueta inguruko herrietara jotzea, ea bertako udal artxiboek zer dakarten, esan bezala Burdinola batzuk beraien barrutian zeudelako, eta tartean aipatu dezakegu Lesakako udal artxiboan dagoen 1525eko akordio bat, erregearen eta beraiek esaten dute Gipuzkoa eta Frantziarekin muga egiten duten Olagizon eta Olajaunen artean, hor aipatzen da Burdinolen zerrenda eta bakoitzaren jabea. Gero, inguruetako herrietako protokoloak, Leitza edo Lesakakoak, ze nik uste Eratxunen, Ezkurran eta olako herritan ez da, desberdina da. Gipuzkoako eskribauen edo Gaztelan dagoen eskribauen antolaketa eta Nafarroakoa desberdina da. Nafarroan, Gipuzkoan herri bakoitzeko gutxi gora bera badegu eskribau kopuru jakin bat, eta beraien liburutan herri horren inguruko dokumentazioa jorratzen da,
baina Nafarroan ez dagoela horrela egituratuta. Gehiago dira eskualdeen arabera edo, bueno, eskribau bakoitzaren ibilbideen arabera. Orduan alde horretatik egia da zailagoa dela, baina, bueno, jakin badakit, uste, Leitzako protokoloak 1555ean hasten direla, orduan, naiz eta 18. eta 19. mendeak aberatsak izan, zuk erabilitako iturrietan, kontratu desberdinetan, badakigu 16 eta 17. mendetan olakoak ere bazeudela. Eta gero interesgarria litzateke, zuk liburuan bertan 14. mendeko dokumentazioan jasotzen denez, Nafarroako artxibo nagusian, jorratzea 16 eta 17. mendeko auziak eta erresumari lotutako kontuak. Oie, baditugu 14. mendetik, Inigo Mugetak jorratu izan ditu 14. mende amaierako eta 15. mende hasierako. Eta hor, Burdinolen inguruko aipuak, sikiera jarraipen bat egiteko, egiten dira, eta nahiko interesgarriak izan daitezke, gerora esango dugun gauza baterako, ez? Nafarroako artxibotatik aratago, beste bi esparru genituzke, alde batetik Gipuzkoa, eta bestetik Gipuzkoa sartuta zegoen Gaztelako erresuma. Izan ere, jabe batzuk eta errentatzaile batzuk, edo errentari batzuk barkatu, Gipuzkoara baldin badira, pentsa daiteke dokumentazio judizialean beraiek ere auziak izan zituztela, eta agian Burdinolen inguruko informazioa eman dezaketelako. Gipuzkoan, Nafarroan dekin bezala, udal artxiboak izango lirateke kontsultatu beharrekoak, jakin gainea Añarbe Burdinola errenteriakoa zala, errenteria Oiartzun eta kasu Hernani, baina ez dakit Hernani ze puntura arte informazioa emango duen, naiz eta Goizuetarekin, zuk Antxun Marizu, ni baino beto dakizu, harreman oso estua izan dutela, eta gero geldituko lirateke Gipuzkoan notario protokoloak, bai Tolosan daudenak eta bai Oñatin daudenak. Eta Tolosan Gipuzkoako artxibo orokorrean, korregimenduan dauden auziak. Hor badago adibidez 1556ko dokumentu bat, Urumeako uholdeen inguruan aipatzen duela, eta hor adibidez aipatzen dituzte garai hortarako Hernan inguruko presa batzuk, Burdinoletako presa batzuk harrizkoak zirela, eta beste batzuk egurrezkoak. Eta nik uste alderaketa hori eginda, dokumentazioaren alderaketa hori eginda, etorkizunean ekarpenak egin daitezkela. Alde batetik, Antxon Marik aipatzen dituen, 18. mendea baino lehenago desagertzen diren Burdinola ezagunak, bestetik gutxi dokumentatutako Burdinolak, eta bestetik ezagunak direnetan, beste nolaiteko kronologia, kokapena, edo egituraren inguruko berriak. Nik hemen izteko adibide batzuk emango ditut, ez? Adibidez, Arranbideri lotutako aipamenak errenteriako udalaktetan, 16. mende hasieratik, 17. mende erdialdera arte 26 aipu dira, eta nolabait Antxon Marik bildu duen datu eskerga horren baitan datuak osatu ditzakete. Eta gero lehen esan deguna, ez? Gipuzkoarrak Goizueta inguruko Burdinoletan aritzeak eman dezake aztarna bat auzietan, bai Gaztelako auzitegietan, ez? Eta hor dugu adibidez Valladoliden dagoen auzi bateko, 16. mende hasierako auzi bat. Arranbide Burdinolaz aparte, neku Burdinolari buruz ere badago auzi interesgarria izan daiteke beste auzi bat, Nafarroako artxibo nagusian. Gero, Leuna Burdinolari buruzko datuak interesgarriak izan daitezke Nafarroako artxibo nagusian baita ere, errentamenduari lotutako auzi bat, eta konponketei lotutako beste 1612ko datu bat, ez? Eta, gero ere badaude hemen daude beste adibide batzuk, eta tartean aipatuko nuke, Lombardolaren inguruan, zaro ez ezaguna zaigun Burdinola dela,
liburuan kokapena ere ez da oso zehatza, baina badirudi Nafarroako Artxibo Nagusian gordetzen den auzi bati esker, igantzin zegoela. Behintzat hori aipatzen dute artxiboan. Eta, bueno, nik ustet Iturri Antxonmarik egindako lan handiari, lan itzelari, inolako garrantziarik eta ekarpenik kendu gabe, nik ustet borobildu dezakela horrelako dokumentazioa kontsultatuz, eta dokumentazio hori guztia kontsultatzeko aukera izaten ez baldin badu ere, printza batzuk eskainiz, borobilduko duela, eta Luisek esan duen bezala, bere asmoen azalpenak jartzen baldin baditu sarreratxo baten, primerakoa legoke lana. Eta beste gabe, eskerrik asko guztioi eta eskerrik asko Antxonmari jakina. Bueno, ondoren Antxonmarik hitza daukazu? Oantxe emango dizu mikrofonoa. Bueno, eskerrak eman denari, torri izatenari, eta horritze egiten izatenari, liburuaren arrera ematzutelekotz. Nire helburua liburu honekin etzen gauz bat egitea, hola importantea, nik nahi nituen, guizutuko lagunari erakutsi zertza ona, aztarra ditan, eta ze itxura izango zuten, eta ze makinari izango zuten, itxura batzuk, bestek ez. Eta datu batzuk historikok, pixkote ikusteko. Nik nahi dezen fotokopia batzuk egin, eta partitu launen artean, bestek etzen. Eta zuzatzea, liburu bat iber, eta horretik, imprentan ino sartu non, eta bestek ez da. Erazten beste helburu ikor. Orduan erroa Mikelena da. Ez zen lana beste helburu iketzun, eta zertzian kurse, nolako edifizio zian, ze itxura zituzten, eta ze makinare klasa zuten, eta gero, ze datu historiko, gutxura bera zauden goizutan, eta zego atxibutan. Beste helburu iketzen, eta hitzak eta hoitenak azaldu zian dokumentotik. Arroeran urte unitu norko aztan nagusiek, plano batzuk egin, eta gero, esan dugu, kusi hor du, abertze makinera zuten, abertzea saltzen den guizuteko notarion zetan, eta behitu genon, eta saltzen zian, dokumento bordoska bat, eta esan, ate ere, eta horregatik, sartu nitu nikoik. Beste helburik hor. Eta esaten zuen ahora lan handia ditiko, nire naiz ez, eta gara hor badakit, gaizkio dela batzuk. Nire naiz ez dibujatea, ez idazlea, eta ez historiadorea. Hori da lan batina, launentzat, besteik ez da. Baina jakin badakizu, Jagok zuri esker fitxak, katalogatzerakoan, bete-betean asmatu ahal izan duela. Eskituren fitxak egin behar zitunean, zuri esker ulertzen zuen, ze esan nahi zuen? Berak azalduko zuen demokin. No, ez. Nien naiz gai hortako. Eskerrak eman denari, eta barkatzeko hor dauden fallo eta katze bat daude. Naiz idatzetan, idazkeran, dibujotan, naiz ez historiadora, ez dibujatez, idazle, deus ez. Lan txiki bat indutor. Bueno, txikia zuretzako, guretzako oso lan handia da, Antxonmari, hau ez da hauntzaren gabordiko estula. Zuzaten zuna bai, esplikazioak eman, eta alberdi zaten duna bai, eske horteko imenu gero logo libro handi bat. Esplikazioetan amateko nondik atere dian, neurri horiek, nola indian, nola zerteko esplikatu berdiat, horta sartzen bazaia, uste guziko lan emaz, ba? Da gaina holoko zertotxo handi bat. Helburua zen, pixkoterak ustea, dibujo batzukin, nola zean, eta datu batzuk goizuteko launeri mateko, estek etzen. Eta lau laun, elkartu ginen, neurrik hartzen daitu ginen lau laun, eta gero, bakarrik haitu ditzan, dibujatzen, eta itxurek iten, eta gero, artxibuko zeak. Eta gero, kontrastatzen izenak, Mikilekin. Deitzen nigon ere, eta irekin, bai? Haunak ikusi altzete izen hau, bai, edo ez, donez esan nahi duta. Ze dator bat inun, izen oidenakin, eta hartara krustatuz, eta egin ditu oidenak. 2016an ezagutu genuen elkar. Bai, 2016an, 2017an ibar. Bueno, 2016 amaieran. Bai, nire honekin hasi ditzen. Bueno,
gunekin zeginean, ondela 40 urte, Añarbe urte egin zenen, Añarbe burdinola, antzeon, eta esan, oita patu geldituko dukita. Iberdu neurritu, eta argazki batzuk ere, gelditzeko zertzenan, eta egin genuen neurritu, ondela 1996, joan ginean, biru lamatetan egin genuen, neurritu genuen, argazki batzuk ere, eta planesa batzuk genitunik, eta antzutzi genituen, zimaz. Eta gara, laneko asunto ziren, gero, lanera jo martzen, eta gero, jubilatuta, orduan berrizte, utatu ginean beste 3-4 berrizte lehengok, eta, bueno, beste ikete bertio, neurrikete ere, eta etxuratu bertio pixko, eta berze plano dian, eta beste atelitek, beste helburuik, beste hor beste helburuik, guk ez du, beste egite, eta ez du gideik. Garbi azaldu izan diguzu. Orduan, zuri, Antxon Mari, zuk ere ezagutu duzu Ibon Tellería, ezagutu duzu Jose Mari Izaga, eta beraiek ere zerbait badaukate, zerbait igual galdera bat edo beste egiteko, ez, Ibon? Bueno, lehenik nik ere eskertu nahiko nuke, bueno, lehen da bizi Antxon Mariri, eman diguzun lezionengatik, eta, bueno, bide batez ere, lau maikide hoi eta Mikelek antolatu duen saio zoragarri honengatik. Antxon Mari entzun da, errefleju oso ona da bere lanarena, ez? Azaldu du, badirudi, lau lagunentzako egindako lau marrazki eta lau kontu, artxiboko beste lau kontu, elkartu ditula eta fotokopia batzuk grapa batekin gainera modu oso arinean banatzeko, ez? Ni lana ikusi detenean sentsazio hori, gaur ere oraindik horretan nago, ez? Da lan bat, oso gordeta, ez du inungo pretensiorik, inundik inora, eta neurri batean ere nire kritika txikia hor dago, ez? Saltzen dezu eta lana dirudi dena baino askoz gutxiago, uste dut daukala barruan izugarrizko lana baino maila guzitan, ez? Artxiboen inguruan pentsanezakeen, Iagok azaldu diguna, euskeraren inguruan Mikelek azaldu diguna, ez dakit berriz ere horretan, ikusi dut, dagoen lana, atzetik dagoen lana izugarria dela, eta Luisek aipatu digun arkitekturaren, zurgintzaren eta arlanaren inguruan gehiago nere mundua dena, aritu naiz, baina Mikelen azalpenarekin, Luisen azalpenarekin, oraindik eta gordea zegon lan gehiago ikusi dut. Ez uste dagoela da fondori gabeko zaku erraldoi bat, ez? Orduan, ez dakit, esan nahi dut, bere balioa oraindik eta handiagoa dela, ez? Orduan, zure hitzak eta zure humiltasuna eskertzen dugu, baino ez dugu sinisten. Hori lehenengo gauza. Bai, barkatu. Neri oso interesgarria ere, eta Luisek aipatu du, baina gora aipatu nahiko nuke ez, mundu honen inguruan irudi abstrakto hori nolabaite figuratua bilakatu dezula, ez? Eta neri hori oso interesgarria, lehen zeuden interpretazio eta irudiak askoz ere lausoagoak ziren, eta ez hain definituak, eta hemen dago lan bat, kokiltzen duena, abrumatzen duena. Lehenengotan elkartu izan garenean, marrazkiak, planoak, eta bar ikusteko nik ikusten ari nintzen, eta beste bat definizio zehaztasun sakon batekin, eta ikusten pieza hau da, beste hau da, pentsatu nahi dut, baiet, bestela, ez dakit, pentsatu nahi dut, baina badakit nik ez mundu honetako hain zuzen, baina zer den interpretazio egitea, ez? Eta hemen dago, ezagutza handia, burdinolen hauen inguruan, nola funtzionatzen zuten ongi, gero arreta handiz begiratua, oso modu sakonean, iristeko definizio maila horretara,
eta interpretazio batzuk agian ez hain zehatzak izango direla, pentsatu nahi dut, aizpatzen da guztia, goitik bera, eta Burdinolen inguruan nik neukan irudia aldatu da guztiz, eta esaten dizut, oraindik eta gehiago uste dut dagoela ikasteko eta jasotzeko, ez? Ni ere, eta hitz egin dugu honetaz, uste dut oxigenoa falta zaiola dokumentuari, ez? Esponjatze bat falta zaio. Da dentsitate bat dauka liburuak, dokumentazio maila, marrazki mailan, esageratua, ez? Orduan, testu inguru bat, kokatze bat, nondik datozen gauzak, eta pixka bat liburuak arnastea eskatzen du, ez? Gainera, krokiz guztio hien ekarpenakin, eta mardulagoa litzateke askoz, segur asko tomo batean ere, litzateke operatiboa izango, baina eske lan hori hor dago, ez? Orduan, dakit, nik uste dut, interesgarria izan daiteken lanketa hori, testu inguru bat ematea guztiari, ez zain gordina izateko dokumento guztia, ez? Eta gero, balioan jartzen duzu, agian hemen izan dugun zurgintza bat badakigu, bagenekien, burdinolak, ontziolak edo baserriak eraikitzen zirela eta zurez eraikitzen zirela, baina uste dut gizarte mailan dagoen ezagutzaren oso gainetik zegoela, kalitate bat, eta harriarekin eta zurarekin, zura versus harriaren lanketa nik uste dut ongi kontatzen duela lan honek, zura bere alakotasun bat, arkitektura dinamiko batekin zerikina daukana, produktiboarekin ere, mantenu jarrai bat behar zuen arkitektura bat, eta zaintzen ez bada desagertzen dena, eta zure argazkietan hori ikusten da. Harria, zama hori, pixua, betikotasun bat, eta hain zuzen hori mantentzen da, hor, bi filosofia, bi kontzeptu uste dut oso interesgarri daudela, eta uste dut liburuak ongi asaltzen dituela, orduan, ez dakit. Jarraitu genezake oso interesgarria benetan, eta zorionak, eta mila esker zure lan guztionegatik. Eta baita ere, Antxo Marirekin liburua egin bitartean, liburua amaitutakoan, eta baita ere Jose Mari Izaga, tú Jose Mari has tenido también mucha relación, una vez terminado el libro, no durante el proceso, pero sí terminado el libro, y bueno, un poco de todo lo que se ha hablado aquí, hay un concepto que en euskera, porque entiendes pero no al 100%, y entonces hay un concepto que aquí no se ha citado, y era el tema de la mecánica, sí. La ingeniería mecánica, ¿no? en la que tú eres un experto. No sé, yo he visto, como has dicho, he visto el libro cuando ya ha estado terminado, y la verdad es que me ha sorprendido mucho porque aporta mucha información. ¿Sí? ¿Sí? Ah, sí. Sí, vale. Aporta mucha información sobre temas muy poco conocidos. Hay muchos trabajos sobre ferrerías, se mencionan elementos, pero pocas veces se dibujan. Y entonces, o hay unos dibujos muy esquemáticos de los hornos bajos, por ejemplo, las ferrerías, que yo conozca, hay uno. Y además está copiado de unas actas de la Vascongada, de la ferrería de Anzoátegui en Marquina Echeverría. Y no hay más. Y sin embargo, Antxo Mari ha sabido, en base a la documentación, una documentación de distintos tipos, probablemente no ha tenido un documento que describe una ferrería completamente, son contratos, son inventarios para arrendar, pero que nunca o muy pocos te dan una visión conjunta. Entonces hay que ir buscando lo que dice un documento sobre un tema, sobre otro, y juntar todos esos datos como un puzzle que has comentado, Alberdi,
para obtener un resultado, una hipótesis, que es hipótesis, pero para mí, por lo que he visto, en los aspectos de mecanismos, es muy fiable y muy coherente. Y es la gran aportación de Anchón, de mostrarnos todos esos elementos dibujados. Yo siento que cuando veo los dibujos de Anchón, que cuando él leía los documentos estaba viendo los mecanismos, estaba viendo las cosas, estaba viendo el horno. Del horno nos muestra con todas sus piezas, con unos mazos antiguos que estaban rotos, y dice el inventario que se utiliza para hacer en el muro de la derecha, y lo dibuja allí. Yo había hecho unas cosas también un poco como él, ¿no? Había hecho una hipótesis de un horno en base a unos informes de un francés que vino por aquí y tal, y se lo enseñé a Anchón, y me dice, no, está bien, pero el Sidalsulo, que es el agujerito por donde salía la escoria, lo has dibujado a la izquierda, y no está a la izquierda, es a la derecha. Y digo, ¿cómo sabes? Porque cuando dibujas eso en la ferrería, que te viene condicionado por la posición del martillo, que está condicionada por el vano por donde entra el eje de la rueda, y por la longitud del mango que te dice el contrato, es evidente dónde está el horno. Y si lo dibujas, a la izquierda está la pared y no puede estar el Sidalsulo. Todo eso lo ha hecho y se ve. ¿Que es una hipótesis? Sí, pero una hipótesis muy coherente. He puesto este ejemplo porque lo contrastamos hace casi un año, ¿no? Y nos aporta toda esa información de mecanismos, de cosas sobre lo que hay muy poco. Hay menciones, hay documentos, pero dibujos de cómo eras hay muy pocos. Y a lo que hay es hipótesis. Con el valor añadido de que todos los mecanismos eran de madera, y todo ha desaparecido, y no hay forma, ni con trabajos arqueológicos, igual se puede encontrar algo, pero vamos, muy pocas posibilidades, de saber cómo era. Y Anchón Mari, con ese rigor y esa capacidad, ese análisis de leer y ver, nos lo ha contado. Y yo creo que fielmente, fielmente. Además, no solamente ha descrito cada uno de esos, dibujado esos mecanismos, sino que ha montado el conjunto de las instalaciones de una ferrería. El mazo, la ferrería mayor, la ferrería menor, el fuelle, los distintos tipos de accionamiento del fuelle, el singusangu, que nos ha hablado Miquel, del que solo hay un dibujo y muy esquemático. Empiezas a revisar las publicaciones que hay sobre ferrerías y hay uno, y Anchón Mari lo ha dibujado, y yo creo que bien, donde debe estar, y donde no, y debe estar ahí porque es que no puede estar en otro sitio, porque es que te está marcando todos los mecanismos, los encajas en unos restos de muros, de restos que existen de obra de fábrica, y te está marcando eso unido a las dimensiones de algunas piezas, está marcando dónde puede estar cada uno y te está diciendo cómo son. Por eso digo que hipótesis sí, pero con muy poco margen de que sean de otra forma. Y además, lo digo porque yo he tenido que hacer una restauración y me ha pasado lo mismo. Empiezas a tener dudas y cuando empiezas a dibujar, casi el dibujo te va llevando a determinadas conclusiones. Perdona, pero ¿te refieres al puzzle que tuviste que componer con las escrituras antiguas para realizar la rueda de la Casa de la Moneda? Para realizar todas las instalaciones y canales de la Casa de la Moneda de Segovia. Que se hizo, o sea, fue un proceso eso, pero Anchón lo ha tenido que dibujar, yo lo tuve que hacer de verdad, ¿no? Y pasa eso, es que te está llevando el documento, si lo sabes, si lo entiendes, si lo ves, si ves lo que dice, te está llevando, siempre que haya suficientes documentos, por supuesto, que creo que también ha hecho una importante labor de búsqueda de documentación, ¿no? Yo creo que los dibujos de Anchón Mari, con los dibujos de Anchón Mari, se puede restaurar estas ferrerías.
Y además pueden funcionar correctamente, con lo cual es una de las mejores muestras de que se está bastante cerca de cómo eran, siempre suponiendo o admitiendo que son hipótesis, pero vuelvo a decir, con muy poco margen de error. Sí, literalmente en tu texto nos Sí. ha pasado, Antxo Mari, idatzi egin du, ideio horiek guztiak, eta esaten du, azkeneko esaldian esaten du, con sus dibujos se puede realizar una reconstrucción fiel de las ferrerías por él estudiadas, que funcionarían realmente. Antxo Mari, komentatu izan diot Luisi, izan da lehenengo persona, Tolosan, artxiboan edo eskitura desarroiek hartu, letzen hasi, eta, a ver, taka, según las edades, tantos mazos, tantas, no, esto no está bien, vamos a volver a empezar. Y otra vez, llevamos igual un buen pedazo de la escritura y en la cabeza no te cuadraban todas las piezas. Y entonces dices, con total tranquilidad, no, vamos a volver a empezar. O sea, lo que es el mismo ejemplo que has dicho antes, ¿no? Antxo Mari tiene la capacidad de ir viendo la estructura que se va describiendo en la escritura. Y eso muy poca gente. Porque vengo del mundo de la construcción, yo estoy con prefabricados y siempre viendo presupuestos de una cosa y al final estás entendiendo lo que te están explicando, ¿no? Bien o mal, o los problemas que tiene cada uno, entonces de ese mundo vengo, claro, entonces sí sabes lo que estás leyendo, que no es lo mismo leer una cosa, a mí si me hablas una cosa de, no sé, de lingüistas y cosas, pues no entiendo nada tampoco, eso es la verdad. Norbaitek beste galderaren bat, pizkat lehendabizi harremana izandakoei eman diegu hitza. Fermín, ¿alguna pregunta o...? Me parece extraordinario tanto la cartografía, el dibujar cada una de las piezas, los ensamblajes de todas esas ferrerías que has estudiado, de Ibero y de toda la zona de la cuenca de la Ñarbe. Bueno, me parece extraordinario el trabajo que has hecho. Galderaren bat, beste norbaitek? Mikel? Liburua agortu zen, eta orduan zerbait ez dakit agortu da. Naizun egin 12 lagunentzat, eta azkenean se le crecieron los amigos y ya. Entonces, bueno, gaur hemen ikusi ditugu, ekarpenak, gure asmoa zen kontraste bat egitea, aurrera begiratuz ere, eta, bueno, hor daukazu bi kaja handi eskituraz beteta, 100 eskitura, horrekin guzti horrekin zerbait pentsatu duzu egitea? Ez, zeimertza. Takiz, zeimertza horreke. Antxe daude. Oitia gaina kopia, dokumentu oitenak gehinatia Naparroko artxibuko tia. Han gehiago badaude, dokumentu asko daude. Guizutan, 2007 eta 2008 tarten, bi notario, bi eskribau izaten zian, eta batzutan bat eta bestetan 2 urte beretan. Eta gara, dokumentu asko dagoan. Eta burdinolak emordoska bazian, eta dena dokumentatu iten zena. Eta hango notario gaina euskalduna zian. Eta gara, naiz eskribitu dena erdaraz, esplikazio guzik ematen zuten, berteko zurginak eta berteko ofizialak eta denak euskalduna zian. Eta kandelara bateatzen zian, subastara bateatzen zianen itizuzten, aurretekan euskaraz esplikatu.
Eta gero, itzen zen, subasta donkantea, obrana. Eta beti gara saltzen dira, dokumentu asko doa. Nahi duenak ikusi, Iruñera joan, eta antzea da. Ni kopia mordoska ateritu, ni 200 bat dokumentu ateritu handikan, fotokopia digitalizatu behartzen zituzten, eta eritun, eta ekin, nun dena. Jakin dut, neska bati lagundu diozula bere tesian. Nik ez dira ondo. Ez diozu pasa, ez diozu... Liburu amane, besteik ez, eskatu intzian, leitzarra, eta hori ari da egiten historiako, tesis bat, ez zer den, eta egiten ari da Naparroko burdinolak egiten izan, denak historia, azpetakit. Behar zantzen egiten izela, eta eskatu intzian, eta Sanlu nion, erosteko nik kostazio presioan, 25 euro, zanit, patu zian, eta geroztik gane, harremanatan ondo naiz da. Leitzeko neska bat, arromaja, eta askodekit, eta galturein izkinik batzu berari, eta plano bat beste behar izkinik, berak arraptutura beste nometet, eta behar izkit. Oinarria handia izango du zure liburuan? Ez dut uste, porque horrek zantzun, egiten zule historia maila da, karo, eta nerea ez da ez historia, ez datu, mezkla bat da, ez da, euze hoi. Ez da, oinarrituko fondo bateko, ez da. Ederki, bueno, beste galderarik ez badago, eskerrik asko denei, etorri izanagatik eta nahi duzuen arte.